500 urte baino gehiago dira Oñatin Arrasola abizena dauela. Orduko dokumentuetan dagoeneko agertzen da Arrasola abizena eta Oñatiren arteko harremana. Esan behar da baina gaur egun munduan zehar zabalduta dauela eta adar horreiako askokpe Oñatin dakoila jatorrixa. Olabarreta auzora etorri gara gaurko honetan, bertako dalako gure elkarrizketatua eta ondo baino hobeto ezagutzen dauelako Arrasolatarren historia. Jose Ramon Arrasola, arratsaldeon, eskerrik asko, gaur geurekin egotiarren. Arratsaldeon. Jose Ramon, esan dugu, Olabarritan dakola jatorrixa Arrasola abizenako Oñatin behintzat, baina ez etxe honetan, ez da? Pino bat arutzatxo joan behar da. Bai, hemendik 500 metro da, Olabarrietan dauz, gaur egun bi baserri, Arrasola garaikua eta Arrasola azpikua. Eta lehenau zegoen beste Arrasola etxe bat, Resusta Bekua, gaur egun beste izen badaka, baina hori gero Arrasolatarrak itxin behar izan nauen da horre zeben prosperau. Esan bihot, 3 etxe horreiek, nahiko gertu dauzela bata besteen ondorenean dauzela, eta nik usteot Arrasola bakarrena zala horreit danok zatek. Horko lurraldeak eta danak bata besteen onduan daude, eta hortik nik taraten dut hori ze hori, ez da? Teori ze hori. Banatu iziala, ez da? Nola baita erentzia gineta banatzen. Bai, banatu egin zian, eta gero adar desberdinak sortu ziren, ez da? Eta gaur egun, Arrasola garaikuan Arrasola ez da bizi. Arrasola azpikoan ondik Arrasola bizitia. Eta, hola zen. Jose Ramon, zenbat urte Arrasolatarren historia nolabait ikertzen papeletan eta? Ez da, jontxe, igual 28-30 bat urte hasi nintzen, geure adarra, ez da, nondik eta noa, eta, klar, hasi nintzenean, ikusi gendun, hor artxibotan da, zenbat Arrasola hauen Oñatin, eta adibidez, auzo hontan, isadanak. Orduan, kuriosidadez, hasi nintzen, ze lotura gakoen Arrasola guriak eta besteekin hola eta, hortik hasi nintzen poliki-poliki. Eta gero, hori bakarrik ez, gero hasi nintzen, guidako suerte handi bat Oñatin, artxibua, protokolokua hemen daku, eta neko aukera dugu, horre konsultak eta egiteko, udaletxeen oso artxibo edarra dugu, eta horre Arrasolatarrak eta sarria erkaten dira. Eta, segitzen nola, eta, lotu ez gauza bestiakin, baina horrek ez dago bukaeraik, Ez dago bukaeraik, baina liburu bat atara zeben, ez da? Nola ordura arte edo topautakoak batzen dituzunak, ez da? Bai. Jose Ramon, esan dugu, munduan zehar sakabanatuta dauen abizena dela Arrasola. Momentu honetan, munduan, zenbat jentek dako Arrasola abizena, eta horregatik zenbat dira euskaldunak, ze kopurua kuriosua da? Gaur egun, jolek 14.500 bat Arrasola bentzet dauzela munduan zehar. Eta horte gainera, geixen, kasualidadez, Mexikon. 5.000 inguru, geho Kolombia, 2.500, eta, hemen Espainian zehar 700 bat Arrasola duz. Eta gero Euskal Herrixan, 200 piku Arrasola, eta adibidez Gipuzkoa mailan 160 Arrasola. Oñatin bertan, ez da, 25-26 gaur egun gauz, hola enpadronatuta, eta, gauzi aldatu inda zeharo urte gutxitan, zatek lehenengo 16. mendetik 18 arte, hemen Oñati esan zen Arrasola gehien hauen parejia, eta gero Oñatitik sortu zian adar asko, Kolombiakoak, Txeka, Guadalajara, hemendik Arrasolatar bat, eta gero ere bai Arrasola batzuk hemen Arrasola azpikua juntzian Gasteizetik Madrilea eta Madriletik Belgikara, eskondu zen Felipe II alabakin, sekretario bezala juntzan,
eta han beste 60 bat familia badoz, Arrazola, baina horrek gaina izena dago, Arrazola de Oñate. Argi geratu dixela, ez da? Nundi dato zen? Hori, gertatu zen, Oñatetik Gazteiza egun zanean, lehenengo galdera zen, nungua zaizuek, eta gu Oñatekoak, orduan, Arrazola, kendu inotzen, abizen hori, eta Oñate jarri. Eta gero handik beste bi gizaldera, sekretario horrek famoso intzianian, atzea Arrazola inauen rekuperau. Eta oindia, Arrazola de Oñate, hori adar hori. Eta bai, Gazteizen be badago dio hori adar hori, beste lau familiero badauz, Gazteizen Arrazola de Oñate. Eta kuriosua da, ze arrazolatarrak nolabait batuta zauzeila esan geke, ez da oindala urte batzutatik. Harremana dakotzu zeuen artean, bidaiak egiten dituzue, pixat konteguzu, hori zela sortzen da harreman hori. Hau sortu zen, ne 2014an fantzan Txeka, Guadalajara. Zate, Sancho Arrazola hemen Olabarrietakoa ara fantzala eta hortik eta mendik, eta junitzen han artxiboek. Udaletxean kaman artxibo zahar bat zegoela, eta, ze hose topeiten duen daula. Eta hango alkatiak egin zinitzen berba egin da, aurreko hastian hemen egon da Jose Mari Arrazola, Donostikoa, eta gene beni zeuketan. Eta kuriosidades fantzan, zate gerrik oskor bat, 300 biztanle ez dauz, igual 100 eta piko dia Arrazolatarrak. Hori Guadalajaran. Guadalajara, Txeka, Guadalajara. Eta, klaro, topaune ben, Sigüenzako artxibo diozesanuan, topaune ben, hau Arrazolatarren arrastuak honen familixea, semea labak, hortek eta mendik, eta, klaro, geho, dana lotura topau egin. Eta hori dano topauta, pentsau geben, Jose Marik eta biok, eta gero beste taldetxo bat egin geben hor olako eventuak egiteko, eta han Txekan egin bide olako bat, bilera bat, eta juntau itzanan 200 bat Arrazola, hanguok eta hemenguok, eta Inglaterratik etorri zian da Belgikatik bai, eta munduan zehar hemen Arrazola da. Hola, segitzen da, esan du, bi urtetik bi urtea egin bideu Arrazolatarro. Eta gero, arrezkeo, gero Oñaten egin duen, 2016an. Arrazola Otero, vengo de Colombia. My name is Johan Arrazola de Oñate, and I came from Belgium. Esperanza Arrazola Gardel, vengo de Checa. My name's Tim Floyd. I live in England. Ana María Martínez Arrazola y aunque no viva en Monzón, soy de Monzón, provincia de Huesca. Arrazola Euskal abizena da, baina gaur egun 100% bakarri bizi da Euskal Herrian. Gaur Oñatin 200 arrazolatar inguru bildu dira, asteburua elkarrekin igarotzeko. Eta, oso pose danok, eta, azkenian, esan behar da, dano parienteak igual eska da, zate horre biologia mailan eska berdinak, baina abizena bai, abizenak hori Arrazola horrek danok azkenian primo bezala bata beste dimentzen da. Nola bai batu iten zau ez da, abizenak berak. Gero, Oñateko pasau zan da, gero sortu zan, beste Arrazola Kolombiakoa Olabarrietatik, Baserrinetik fantzala, arauz da, araikin harremanetan asegitzen da, haik oso enpeinauta, han egiteko horrengo hori, bilera hori, eta Cartagena egin dira zera jungitzen. Hoi, 2018an. 2018an. Eta gero ja, 2008an, juteko bitzan Belgika, baina ze gertau da, asunto honekin kobisa dela eta ez dela, bidaia dana antolatuta zegoena, pikuta fanzan. Eta hoin, ondio hor dago ordainduta, biagio eta diruak eta hor dago juteko, eta lego urtea bezekoan, da aber hurri urtea juteko. Ia 2022an, ez da? Eta plana egin jakoan Mexikoa juteko, hurren urtean, ez da, aleko endarea. Oye, Ramon, olako topaketak egin dozuenean, esan dozu ez da, lehenengoa Txekan, gero Oñatin, gero Cartagena de Indiasen, zelako topaketak izaten dira, ze egin dozue? Hori esaten da, 3 bat egun, hori oso antolatuta egoten da programa, geure gauzak, esan nahi dut, hola, konferentziatxo batzuk, eta, elkarrezketa batzuk, eta, liburu batzuk egiten du, eta, han repartu bat, eta,
eventuak, eta baikotza behan aportazioak, etorten da igual Argentinako bat, eta hango arrazolataren historia kontatzen duzku, etorten da beste bat Belgikako bat, arepe bai, eta horre konpontzen gara hortan. Eta gero, 3 egun horrek hola pasaitetxu. Eta gero, ikusteko badago paraje bat, arrazolakin zer ikusia dakuna, hori bai, adibidez, Oñatin, jonitzen, baserrixa ikustea nun dauzen, arrazola baserrixok, Olabarrietako Eliza, nun ara jutezian arrazolatarrak, eta gero askotan, txekan be, Kampo Santura jontzen da, arrazola mordua ikusi gendun, eta, hola xen, egiten ga, eta, gero, faixa, eta gero, Giro polilla egiten duzela gaina, Kuerga apurrape bai, eta, danetek apurrat. Hori behin bida. Eta gero, jubilatu zela dauzen isa danok, joten Belgika, 3 eguneago bakarrik ezin fan, eta azte betero, aprobetxoetan du, Amberes, Brujas, beste paraje batzu ikusteko, eta... Hori da, ia hortako aukeria dakotzuen, ez da? Berandu barik, ia Belgikara joateko aukeria dakotzuen. Bai, a ber, eurrengo urteako, ze aukera dugun. Zando, Jose Ramon, liburu hemen badauela, sobre los Arrazola izeneko libura, baina gero webgune bat badakotzuela, ez da? Eta bertan, informazio modua. Nahi danak aztertu hor eta ikusi Arrazolataren historia guztia, hor oso ondo dago, hori webgune hori, gure lagun bat egindakoa da, Madrilgo Tomas Mansilla Arrazola, eta hor dauz dana, gauza danak, gure historiako gauza asko eta gauza kuriosu bai, eta, sartu leki hor. Eta hor informazioa topo. Arrazola.org, hor sartu ezkeo, hor ikusi leki informazio guztia. Jose Ramon Arrazola, eskerrik asko, gaur zeurekin hartzeiarren, eta ia, Belgikara edo Mexikora, baina hurrengoan Arrazolatarrepe berriz ben munduan ziarri biltiko aukeri dakotzuen. Mila esker, Zeuri, urren arte, Jose Ramon. Urrengo arte,